Emma Watson aitaren etxera bueltatzen da, bere izeba berriro ezkondu delako. Bertako egoera oso txarra da, aita gaixorik dago eta ahizpen arteko erlazioa ez da oso ona. Lehen aldiz dantzaldi batera bere lagun Edua Sandereñoarekin joango da. Bertako bidean, ahizpak hainbat aholku emango dizkio dantzaldian aurkituko dituen hainbat gizonei buruz.